Kaixo lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanala, ni Lasto Txapel naiz eta orain gortan berriz ere totaliakurate bat simulator jokoa daketkizuet eta ikusten duzuen moduan nivel guztiak pasatu ditut eta eraz jogatu dugu partida batzuk barre apur bat egiteko horrelako zer. Eta lagun batzuek esan zidaten erakusteko Trump nola jartzen dituen arresia eta etorretarako jarriko ditugu hemen pila bat pertsona eta eurei eskainitakoa da behintzat partida asteragoaz. And nobody builds walls better than me. Trumpek eta hor ikusi zen moduan eraiki du ere arresia eta zenbait eraman ditu ere bidea. Eta irazi eta aukatu dugu mendik eta jarriko ditugu bestenako zenbait eta joatea borrokara eskuz esku hor ikusten duzun nola da zen borrokara eta ziko da kriston bataila odoltsua eta gupida gabe, hori da. Borroka, no su estilo pare gabea. Moduan ralduten moduan borroka egiten. Eta berriz ere garbitu dugu hau. Eta orain buruka da batzu ikusituko ditugu hauen artean. Hor batzuk airan egin dute asko hil dira. Eta listo, ikusten zuen moduan jokoa da simplea da, esken finean zugartzen dut unitateak eta unitateak beraiek egin dute eraso eta berriz ere gorriak irazi dute. Orduan kantuko gemendik eta jarriko ditugu musketalariak hor eta musketalariak hemen izango da batalla gupida gabea nola baita esateko eta jazten diren tiroak egiten horasi dira gorri asko dira kasu honetan eta urdinak irazi dute ditu hau dugu garesiarrak dugu lantzari batzuk eta beste lantzari batzuk eta berriz ere borrokara goaz hala hori joan da egan egiten oso borroka gutia gabea teknika paraga daukate eta ez dute berriz ere hori gorriek samurai master bai guatxa garrantzi izango dira eta ikutu taikondo egiten dute pertsona nahiko txoren bila eta joango da nahiko geldo hau hori ikusten jaguatxak tiroak egiten beste egin kontra borrokan taikondo egiten vale, dituzte taikondo txanoak gainean
asko barregarria hemen ikonako sarraski egiten eta samuraiak hala samuraiak ere bereak eta bi egiten hasi dira baina taekwondo bere teknika zuntxigarriak erabiltzen ari dira ostikoka eta bar eta zenbakietatik irazi eta gain jarriko ditugu M-amasiak M-amasin kontra hori hasiak irak egiten bat hori da hala vale atxetik musketalariak hemen musketalariak bakarrik hiru linea. Eta ikusiko du hauen egingo duten estanda, heltzen badira. Eta hori nahiko otsu hasi da. Eta irazi dute cruzado footman hemen footman gehiago horrelasi eta erazera da diseinua nahiko ondo dago jokuare nahiko gustoka daukat eta urdinek erasi dute eta orain egingo du este gauza ninja cruzatuen kontra nin ez duten ninjutsu egiten ninja hori cruzatua horra doaz eta cruzatuek irazi dute zer gehiago hauetako fila hauen kontra izango dira zenbakiz gehiago urdinak, baina bueno hemen hasiko dut tiroak egiten ja, hirubi bat nahiko elementu ez aurretik, baina besteak ere oso gorrak direnez batalla gogorra izaten ari da badirudi ezetz, hala ere hor jarraitzen duten lantzak botatzen jarraitu lantzak botatzen hor dator gehiago Joni, zash eta gorriek irazi dute hemen asko eta asko erain borrokara hori izan behar da hau bai izango dela sarraski bat lantzak botatzen eta bar sarraski bat jarritzen
Urratxak botatzen. Dizimulatzen daude. Besteak zombiak lila. Urra. Hendik beste perspektibak. Hemen, zenbakiek ere bere erabakia izan dute. Eta orain bukatzeko lagunei ere esan niemen beste gauza bat eraktzuk ernial eta da kasu honetan hilari erabiltzea eta jarreko ditugu armada txikitxa bat eta besteak barbaro batzuk. Eta hemen hor dago Hilari propaganda botatzen barbara zuntzitu eta hor dago hori herri txiketako jendea eta erasi dute. Bueno lagunok, hau izan da den aurrengora arte, agur.